Urriaren 15ean, Debagoienan errekak bizi auzolanean parte hartuko dugu Txatxilipurditik ikusten dugulako bete-betean egiten dagoela elkartearen misioa eta egiteko moduekin bat. Hori horrela, esan beharra dau, gaur egun, jendartean, orokorrean, hezkuntzaren ardura familia eta eskolarena dela ulertzen dela, baina Txatxilipurditik ikusten dugu nolabait hori begirada hori zabaltzeko beharra. Hain zuzen be, guk aisialdi hezitzaietik egiten dugu lan eta nolabait aisialdi hezitzaia bera eraldatzailea iruditzen jaku egungo jendartean. Hala eta be, gaurko honetan azpimarra berezia jarri nahi dugu herriak berak hezteko daukan potentzialidadean. Hain zuzen be, gaur egun arte, urte askotan hirigintzak eduki dauen ereduak eta ikuspegiak gure eta errekaren arteko harremanean eragin dago. Kasu honetan Arrasaten erreka tapatua izan da, enkajonatua izan da, eta horrek nolabait erreka urrunago sentitzera eraman gaitu. Eta Txatxilipurditik ezinbesteko ikusten dugu nolabaiteko auzolan hau baliatzea gure herrietatik igarotzen den erreka gehiago ezagutzeko eta baita errekarekin daukagun harreman horretan eragiteko, ezagutzen dena zaintzen delako. Bestalde, auzolana helburu izan beharrean tresna modura ikusten badugu, ekintzak berak izugarrizko potentzialidadea daukala ikusten dugu. Hain zuzen be, auzolanean herri Arrasateko kasu honetan pertsona ezberdinak parte hartuko daudelako eta hori badalako nolabait kohesio soziala eta harremanak josten hasteko modu bat. Bestalde batetik ikusten dugu natura bera, naturaren gandik urrunduta gazela eta ezinbestekoa dela natura gure bizitzetan eta horrek nolabait aukera ematen daude naturara gerturatzeko. Eta bestalde batetik nolabait herritarren sentimendua nolabait areagotzeko Hain zuzen be, parte hartzea iritzi eskatze batekin lotzen da, baina baita hortik haratau fanda baita parte sentitzarekin. Eta nolabait ikusten dugu auzolanak berak daukala horretarako potentzialidade handia. Horregatik, Txatxilipurdi elkartetik auzolanean parte hartzera animatzen zaituztegu urriaren 15ean.